Agirreren erantzuna garbia izaten da. Zumaiako komentuan zegoela abade, eta orduak igarotzen zituela, mojen aitorpenak entzuten. Eta horren ostean gogo gutxi geratzen zitzaiola idazteko. Nahiago izaten zuela, baratzeko arrosei kasu egin, kuartien aurrean idazten jarri baino. Horixe baitzuen Agirrek idazketaren ondotik bigarren zaletasuna, arrosak aldatzea. Arrosekin hartzen zuen benetan atseden. Arrosekin mundua geratu egiten zen une batez, eta usatu egiten zituen pentsamentu gaiztoak burutik. Idaztea Agirrerentzat, arrosak zaintzea bezain lan geldo eta arretatsua zen. Euskaldunok beti pentsatu izan dugu literatur tradizio txikia dela gurea. Eta egia da, euskaraz argitaratutako liburuak zenbatzen hasten bagara, ez direla gehiegi. Gure literaturak ez du iraginik izan kanpoan, ez dugu sekula erreferentea izango den literaturlanik sortu, ahozko tradizioa aberatsa izan arren. Ditugun gabezien artean, maiz aipatu izan da, ez dugula izan poema epiko luzerik, Mihotzit edo La Chanson de Roland handi horien parekorik. Eta enaiz ari gaur egungo kontuez, 19. mendean ere halako kezketkin zebiltzan. Horrela, Garaide Monglave izeneko batek poema epiko luze bat aurkitu zuela, zabaldu zuen 4 haizetara. Poema Altabizkarko kantua zen. Ez zuen esan poema berak asmatu zuela 1823an Parisen, frantsesez idatzi zuela, eta gero Baionako estudiante bati eskatu ziola hura euskaraz jartzeko.